Bailaran azkenengo urtetan emakumezko pelotari asko dabiltze txapelketetan parte hartzen eta Antzuolan hain zuzen azkenengo urtean teknifikazio saioak intue bertako pelotari xentzat. Gu gaurkoan teknifikazio saio horreitako bat zelakoan ikustera etorriko gara Patri Espinar eta Bailarako lau pelotarien eskutik. Etorri nere. Esan bezala Antzuolara etorri gara, pelotari gaztian teknifikazio saio honeik nondik norakoak ikusten eta gurekin dako Patri Espinar. Patri, pelotari izatetik oin entrenatzaile izatera pasau zara, ezta? Bai, lehen pelotaria nintzen entrenatzailea ere, baina oin bakarrik nabil entrenatzaile bezala. Pelota utzita daukat eta oin bakarrik neskak entrenatzen, ja ez dut jokatzen. Bueno, baten bat faltatzen denean sartzen az, baina bestela ja konpetituta ez bakarrik entrenatu neska. Atzian ja ikusten du beroketa lanak egiten. Zer da teknifikazio saio honeitan lortzeia gure duzuena eta egiten duzuena? Bale, Gipuzkoako Pelota Federaziotik saiatzen garena da alde batetik aukera bat ematen neskei pelotan kalitatez entrenatu ahal izateko, bestetik aukera izatea neskak beraiek elkartzea, elkar ezagutzeko, elkar entrenatzeko ez da berdina entrenatzea lau neska elkarrekin, edo bakoitza bere klublean mutilekin, edo bakarrik edo alden bezala. Eta hirugarrenez ere saiatzen gara horiek kalitatezko entrenamendu horiek izatea eta osoa, kompletuak, ez bakarrik teknikoak, baizik eta ere fisikoa sartzen dugu, eta saiatzen gara behintzat, astean behin elkartzea hemen ditugun neskak eta eduki ezberdinak lantzea urte osoan zehar planifikazio egoki baten bidez. Hau da, esaten zabitzen ati nintzen, gaur egun kirolak eskaketan dauen arlo danak beteten saiaketa zai, ez da holako entrenamentu baten? Bai fisikoa, bai teknikoa, danerako preste egon bidalako? Bai, saiatzen gara pixkat dena jorratzen hasieran, hasi ginen teknifikazioarekin, fisiko gehiago sartzen genuen, egon gara sartzen resistentzia, abiadura, indarra, bai kanpon, bai barrun, eta horrekin batera, fisikoa landu ostean, entrenamendu teknikotara pasatzen gara, transferentzia eduki ditzan gero frontoian, eta saiatzen gara pixka bat entrenamendu kompletuak egiten. Noiz hasi zinen entrenamendu tekniko edo saio tekniko honekin? Gipuzkoako Pelota Federazioan eta eskupilotan, 2018 urtean gutxi gora bera, ez nago oso ziur, baina hortik. Aurretik pala ematen genuen, nibelen palan ibiltzen nintzen eta entrenatzailean nintzen baita, baina eskupilotarekin nik esango nuke 2018 inguru hortan hasi ginela teknifikazioarekin, baina Donosti inguruan. Oin, azkenengo 2 urte hauek ekarritugu ere Antzuolara, hemen ditugulako ere zenbait neska, 6-7 neska genitun ingurukoak, Bailara hontakoak, eta orduan saiatzen gara tartekatzen pelotari denek aukera edukitzeko saio teknikoa jasotzeko. Ez pentsatzen dut, gaztiak dion diokan, danak elkarketia leku baten beti saio izango dela, ez da? Bai, Gipuzkoan ez dauz pelotari federatu asko, kadetetatik aurrera ez dauz pelotari federatu asko, kadete juveniak eta senior mailan ditugu, baina ez dira asko, eta bakoitza da herrialde batekoa. Eta ez da erreza izaten denak elkartzea. Gainera, adin hontan ikasketak beste kirolak dituzte, eta oso saia izaten da denak etorri ahal izatea entrenamendu batera edo frontoi batera. Bakoitza delako herri batekoa, bakoitza gun hortan duelako beste entrenamendu, kirol, klase partikularrak dana delakoa, eta saia izaten da. Normalean hori 4-6 pertsonako taldea osatzen badugu, posikioten gara, baina bai edukiko dugulak kontuan ere, ona etortzen ez direnak, Donosti inguruko horiek adibidez edo Tolosa inguruko horiek, aurrerago beste sede bat jartzea, beste toki gertuago batean, beraiek ere aukera eduki ditzaten. Bailarako pelotari batekin gauz, teknifikazio saio honek jasen dauena, Maio Berrokal, zuri ez da lehenengo aldiz, ez da? Ez, bigarren aldixa da. Uste dut Patri komentu eskun dura, Donostin egon zinala, ez da? Bai, Donostin behi nintzen, lehenengo urtia entrenatzen, eta hori Antzuola bigarren aldiz. Zer da lantzen duzuena edo holako saioetan? Lehenengo berotu itzen dugu, beroketa itzen dugu, korrika itzen dugu frontoi inguruan, eta gero eskuak eta juten berotzen,
Eta gero bukatzeko hori esprinak eta itxen dugu, eta gero eskuak hasten gaberotzen poliki-poliki, eta eskuak goretuta daukogunean hasten gaia saioakin, dara pelotakin teknika lantzen, eta gero itxen dugu zirkuito batzuk eta gaur adibidez zirkuitak ez du landuko, esan da emugan Patrik, baina gero bukatzeko partioak ingo ditugu. Zuia urte, xentezu pelotan, txapelketetan parte hartu zu, baina nintzen dut olako saioak lagundu ikin dugu, ezta? Hobekuntza horretan. Bai, hemen ikasten duzun azkenean gero partioan aplikau itxen duzu, eta azkenean nolako entrenamendoak itxa kriston ona da. Zuk zeuk igarri duzu, bi urte honetan, parte hartu zuen bi urte honetan, hobekuntzan bat edo zerbait partiotara iruateko edo? Bai, kriston hobekuntza nota du, eta azkenean nik uste dute kostatzen jaun egual da aire sartzea eta airea gabiz lantzen hemen eta gero partiotan oin aplikatzen ari nez eta oso guztua bai. Txupa jantzita kalera, ezakin nora ez zait inporta, zuen alboan banoa. Bueno, Leire Galeanokin gauz, behan Zubelarra da, bigarren urteo bai, teknifikazio saio honetan, hobekuntzarik igarten da? Bueno, lehenengo urtean notatzen da, zera lehenengo urtea zen, saio hau bezala zela, baina aurten ja konfiantza gehiokin gabiz eta notatzen da mejoria hori. Zer da, Patrik, esaten dut zuena saio honetan? Bueno, bera saiatzen da guri fisikoa eta lantzen, teknikoa be lantzen da gero burua besate hau garrantzitsua dela eta hori saiatzen da hori erakusten. Gaurkoan lau zauzei, baina bakit Donostin behiten diala teknifikazio saioak, una izango litzake etorkizun baten danok batera entrenaite, ez da? Bai, ontsen geroztan neska gaixo da eta etorkizun baten neska gaixo goten badia hori oso notiziona. Eta lehen ondio gutxi zen, orduan nik uste dut hori notiziona dela, gerozta neska gaixo da bestela eta horrekin pozik. Aipatu duzu, 4 urte zela, oin bosgarrena izango da 2023 honetan, aldaketak zuek kanpotik begira, entrenatzaile modura, igarten duzue? Behituen, aldaketan nabaritu genuen aurrak urtean pandemia dela eta ni nengoen oso kezkatuta pandemia sartu zenetik uste nuelako berakada gongo zela pelotan eta bai somatu genuela berakada bat lizentzien kopuruan, neska asko gutxi zuten eskupilotan senior mailan, kadete juvenietan ez da nabaritu, baina senior mailan berakada nabarmena egon zan, jende asko gutxizun, baina behintzat kadete juvenietan mantentzen dugu kopuru hori eta egonkorra dago orain. Aia lortzen dugun, atzetik datozenak mantentzea, senior mailetan ere pelotari gehiago edukitzeko. Bueno, jokamolde maila guztietan pelotariak edukitzeko eta etorkizuna bermatuta goteko. Eta urte honetan zuekin entrenaiten ibilidean pelotarixan maila be hobetu dela igarri dozuet. Teknifikazio saio honen ostean, batzuk badabitz txapelketetan parte hartzen eta... Joko maila nabarmena urte batean nola nabaritza, pelota guztietan saia da, bakoitza bere prozesua du, bere ikaskuntza prozesua izaten du. Astean, entrenamendu bakarrekin ez da lortzen miraririk. Entrenamendu honetaz aparte, pelotariek beraien klubetan entrenatzen dute, beraien entrenatzaileekin eta prestatzaileekin, eta nik orokortasunean hartuta azkenengo 2 urte hauetan nagola pelotari hauekin, bai izango nukela batzuk hobekuntza eduki dutela, baina egiten duten lanari eskerez bakarrik entrenamendu hau, baizik eta bere haien klubetan, partidua jokatuta, normala den bezala, entrenatzen badozu, astean 3 aldiz edo, hobekuntza tortzen da. Bueno, Nagore Galeanokin gauz, Leiren aizpia, Nagore, galdera aldenengo, noiz hasi zinen zuek pelotan? Ni hasi nintzen 6. mailan, 11 urtekin, no? Ni baino lehen aiztia Leire hasi zen, bea 3. mailan, eta nik lehen hau apuntatzeko asmoa neukan, baina beste estra eskolar batzuk tarteko ezin izan nintzen apuntau, baina azkenean 6. mailan apuntatzia erabakin egan eta ordutik pelotan nabil. Ordutik asko aldatu dira gauzak? Bai, bueno, ni
Ni hasi nintzanean adibidez, nire lehenengo partidua ja nesken kontra jokatu nean, baina egia izan da 2 partido izan zian, gero ja mutiekin, zeuan kanpionatuak eta ondi zeren neskenak martxan, batzuk bai, baina ez asko. Eta orduan, poliki-poliki, gero ja kadetetan mutien kontra indarratik eta ezin izan ibili. Eta suertez, nesken kanpionatuak aurrea jundia, gero gehiago da eta masterkapakin hasi eta oin gero gehiago da. Eta txapelketaz gain, horlako teknifikazio saioak be etorri dira. Bai, hori da. Oin arte, lehen urtera arte antzolan, oin da antzolan, baina antzolakon artean entrenatzen ginoan, eta lehen urtean sortu zen aukera bat, lehen hautik be zeuana mutiekin, baina neskekin lehen urtean hasi ginen, eta guztua, egiz esan da entrenamentu diferentiak dira, teknikia eta gehiago lantzen da, eta horrekin be guztua. Bestela, beste entrenamentuetan igual partiduak eta gehiago itxoin ditu, baina hemen tantoak zela bukatu eta ikasten du. Beste protagonista bat gurekin Olatz izauzti, baina Olatz debutarixa da kasu honetan, aurrek urtean infantila zinan, oin kadetia, esperientzia barrixe zemuz doia. Ondo, gustora. Ikasten gauza berrixak, teknikak, fisikoa lantzen eta aldan eta hobeto. Ze diferentzia aurrek urtean itezen entrenamendutotik oin egiten duzun honetara? Fisiko gehiago, teknika be gehiago, aurrek urtean gehiago zen peloteo, partiduak eta hemen gehiago teknika, gantxuak, boleak. Zabitzi garten entrenamentu honek? Bai. Gero partidotan ez dakit? Bai, gauza gehiago urtetzen dira, atzeratu be gehiago itzen dozu, korrika eta be, askarra hau, hobetzen da bai. Eta lagunketan dugu baita, herriko eta ondoko beste pelotari batzukin be, holako entrenamentuak. Bai, ezagutu eta...